Gabon, gaur egon gara Madriko atrakzio parkean eta paseo oso ondo eta honek konteko dabez pase dire esan gauzak. Egon da una casa del terror, eta sartu gara, eta egon gara oso bildurtuta, eta egon da una salida para los arrepentidos, eta ikusi dugunean eskape gara korriketa. Gaur jauzetan egon da Xperientzaren anutxe asko eta ureten egon da bat erraldoia. Bueno, gaur egon gara en la casa del terror hori da gorka jauzidea eskaileretatik eta eroan hori silla ruedasen. No me sale el nombre. Denbora libran, egon gara banku baten itxointen jente irakintan, eta holako jente historia. Eta, bueno, David esamezko jateko una atracción en una canoa. Ni paseo tetxe guztia, nazioan de la salida de arrepentidos. Nik hori esan duenean nire moduz, jauzinaz eta epinestia hau. Ni sartu garenean, emandozte bildurra egon da monstrua eta urten eskorriketan atzetik. Era humano. Atzo gabean agoretanik monteo dinun txiringito bat kuartu eta zelako barrean. Gehur zalak ligedeu Madrileko mutil bategaz. Gaur remontatu gara atrakzio batean eta zen botatxea hor jauzi batetik eta maian gainerateni beldurtu gara hasieran, baina gero montatu gara eta ondo egon da. Afarian zarata asko egon da eta buruko mina Egon da kola nahiko eta egon gara bi ordu edo lan itxaroten abismo montetako. Gaur izen da kaida librean montuna zen lehenengo gune eta ozitzartuta zedot. Gaur egon garenean bildurrezko etxan edo hori ikusi dugu Gernikako pertsona bat. Gaur itxasneko paretu dozte pultxera bat nire urtegunegatik. Egon gara atrazio batean, da larraitzetanik eukin dugu bildurra asko, da mutil bat egon da esaten hilgo garela. Eta en el viejo caserón amaieran emandozte beldurpi bat eta urten askorrika irterate. Bueno, eta hau izan da dana gaur.